Ni anerkez naiz eta zorgina izango naiz. Ni Ainara naiz eta gatzagoria izango naiz. Ni Cesar naiz eta narratzailea izango naiz. Ni Mireia naiz eta bella izango naiz. Ni Amaia naiz eta Xixiria izango naiz. Ni Nika naiz eta Arateia izango naiz. Ni Agustina naiz eta gatzagoria izango naiz. Ni Evelin naiz eta gatzagoria izango naiz. Ni Castela naiz eta gatzagoria izango naiz. Ni Iri naiz eta okitekiko saltzaile izango naiz. Ni Manuel naiz eta Endai izango naiz. Ni Geiza naiz eta denda zarra izango naiz. Sicilio behatzu, bizi da herrian, oso zote txarra du, dena hankaz gora. Zorginak esan dio, zoaz Baionara, bertan erositzazu, da galtzagorriak dira, oso langileak, azkarregi ordeak, bukatzen guztia. Sicilio gaixoa, ez daki zer esan, galtzagorriak beraz, desagertu dira. Herri txiki batean, Sicilio izeneko gizon behartsu bat bizi zen. Oso zorte txarra zuen, eta egiten zuen guztia gaizki ateratzen ditzaio. Egun batean, behi bat erosi zuen, baina gaixotu eta hil egin zitzaio. Azlaio hau, azorte txarra, dena gaizki ateratzen zait. Siciliok ez zekien zer egin zorta txarra gainetik gaintzeko, eta pentsatzen ari zela zorginaren baserrira joan zen. Zorginari galdetuko diot, zerbait esaten didan, zorte txarra kentzeko. Siciliok atea jo zuen, eta zorginak atea zabaldu zuen. Zer behar duzu, zorte txarra kentzeko zerbait nahi dut. Zoaz Baionara eta zorginaren denda lagaltzagorri erosi. Sicilio Baionara joan zen, baina ez zekien museoen zorginaren denda. Horregatik denda guztietan maldetzen hasi zen. Kaixo, denda honetan galtzagorea zertzen aldituzue? Ez, hau arategia eta hemen arangia zaltzen dugu. Gero beste denda batetara sartu zen. Kaixo, denda honetan galtzagorea zertzen aldituzue? Ez, hau arandegia da hemen arraina zertzen dugu. Ondoren beste denda batetara sartu zen. Kaixo, denda honetan galtzagorea zertzen aldituzue? Ez, hau onbitegia da hemen ogia sartzen dugu. Azkenean denda zahar baten sartu zen. Egunon, denda honetan galtzagorea sartzen aldituzue? Bai, ni sartzen ditut galtzagorriak. Oso ondo, lau galtzagorri nahi dut. Galtzagorriak erosi eta etxera bueltatu zen. Sicilio, zer nahi duzu egitea orain? Zoazte, baratzara eta erengaria. Galtzagorriak baratzara joan zeden. Eta lana berehala bukatu zuten. Bukatu dugu
ziteia. Berriak eta konpondu etxeko teilatua. Oso azkarbuko zuten mana. Eta berriro esan zuten. Eta berriro esan zuten. Katu Sicilio, orai, zer lan nahi duzu egitea orai? Zoazte basora, egurak moztu eta egin txabola bat. Berehala. Bukatu dugu Sicilio, orain, zer lan nahi duzu egitea orai? Da bat orain ez bi. Zoazte errekara eta egin zubi bat. Galtzagorriak oso azkarren ziren lanak egiten. Eta Siciliok ez zekien zer ezan. Bukatu dugu Sicilio, zer lan nahi duzu egitea orain? Ezakit lan guztiak bukatu dituzte. Sicilio, Sicilio, ezan. Siciliok ez zekien zer ezan eta Galtzagorriak lan guztiak eskatzen hasi ziren. Zertan ari zarete? Sicilio, bezala, desagertuko gara. Hori antzutenean, Siciliok pentsatu zuen jarraitzea horrela. Galtzagorriak joan egingo ziren. Sicilio, Sicilio, ez duzu ezer esaten, isilik zaude. Sicilio, isilik dago, beraz bagoaz hemendik. Zer bakea, Galtzagorriak nolan dira. Nahiago dut, zortetzararekin jarraitu, eta ez hori Galtzagorri horiek